Horrelaxe joan zen jardun Euskara Elkarteak, Elikaeneak eta Bergarako Udalak elkarrekin antolatutako Gaztetxef sukaldaritza lehiaketako lehen edizioaren kanporaketa. 24 lagunek parte hartu zuten, 8 taldetan banatuta eta horietatik 3 sailkatu dira finalera. Saltxipapa, patata tortilla eta kokodrilo taldeak prest daude finalean lehiatzeko. Egin beharrekoa, arroz integrala barazkiekin. Ze barazki eman dizkizue? Hemen daukou, errezetan daukou porrua, asa, azenarioa, kuiatxoa eta barrengorriak. Ezagutzen zenituzten guztiak? Bueno, beste izen batekin, baino, bai, bestela, bai. Honek izen berriak ikasteko ere balio izan du hortaz? Bai. Nik ez nekixen barrengorrixa ditzeziela pertxikoak, azike. Zozi ikasi bai. Tira, eta kontaiz guztio, etxeko osagaiak orain arte ze lan egin behar izan duzue? Lehenengo inditzu barazkianak zatitzu txikixetan, garbitzu eta hori bai, zati txikixetan, lagadu dana prest, eta gero poliki-poliki joanga sartainatzen. Lehenengo jarri itxugu azazenarixo eta kuiatxoa berotu ditzugu 5 minutu inguru, eta gero gehitzu jau barrengorrixak eta azenarixo ez dut. Eta hori inda gero arroza gehitzu jau, dana itxeko. Hementxe ditugu, beste bi taldekideak, zer moduz? Ondo. Ondo, zuek horrela sukaldean, mantala jantzita etxean ikustea ohikoa izaten alda? Ez, bakarri, ez. Eta etxean esan zenutenean Gaztetxef lehiaketan izena eman zenutela, harridura sartu altzute? Bueno, esperientzia berri bada, guk ondo pasatzeko, orduan ere kondo hartu zuten, eta gero errezeta berrizak etxera eruatera. Tira, iaia prest daukazue, baina okerrez banago, osagai bat aukeratzea falta da, ez da platera borobiltzeko. Pentsatu duzu zer gaituko diozuen? Bai, uste dut, Hor daukago irugiarra indaia, eta gero soja toke bat botako, eta perejilaia tokia jartzeko. Zer moduzko ari da izaten, sukaldean egitearen esperientzia hau? Ondo, politxa. Gauza gehiago ikasteko beto dago. Niri txori txiki batek esan dit, kanporaketan oso urduri zinetela denak. Gaur nahiko lasai ikusten zaituzte. Bai, bueno, ikusita ja esperientzia lehenengoko fasiakin, nahiko lasai xau. Kanporaketako esperientzia hura lagungarri izan da hortaz. Bai. Eta gaur zer moduz ari zarete? Arroz integrala, barazkiekin ari zarete prestatzen? Lehen da biziko aldia bazuentzako errezeta hori prestatzen duzuena? Ez, etxean ni haukatzen ja. Eginda daukazu hortaz, zu etxean ere aritzen zara sukaldean. Ni bai. Ne gustat sukaldatzea. Zorte dera hortaz, zure taldekideek? Bai. Tira, eta gaur eman dizkitzuen barazkiak eta osagaiak zer iruditu zaizkizue platera goxoa prestatzeko modukoak direla? Bai, egokixakona. Baita zuri ere? Bai, nahi pentsatza jat. Tira, eta guzuekin berriketan ari garen bitartean, hementxe ari bira fin beste bi taldekideak, dagoeneko barazkiak frijitzen, ez da? Zer moduz? Ondo. Ondo. Horrelako lanetan ohituta altzaudete? Ez. Zuek kozinatzeko ohiturarik ez? Ez. Baina, zer dela eta animatu zineten lehiaketan parte hartzera? Atentzioa eman zozkun, kozinatziak. Eta zer, behin pauso eman eta gero, orain beste modu batetara ikusten duzue sukaldean aritzearen hau? Bueno, pixka bai. Pixka bat, ez gehiegi. Horia, ez asko baino. Hemendik ateratakoan gurasuek ez dute izango etxean zuek sukaldean lanean jartzeko zorte hori izango? Nik uste ez dakit, nik uste dezer. Baina agian gauza bat bai aldatuko da. Orain, sukaldean egitea zer den ikasi duzuela, bestera batetara baloratuko dituzue, aita amek prestatutako jakiak seguru. Bai. Iaia, agortzetik gertu dago, platerak aurkezteko denbora, zer moduz? Ondo, ondo. Bai, ondo. Ondo antolatu zarete. Bai. Nik uste dut, aurreko asteko kanporaketa hartan zuek asko ikasi zenutela. Bai, etorri zian dena nire etxera praktikatzera. Así que praktikak eginda etorri zarete etxetik. Bai. Bai, eta aste honetan egonga gabetan afaixa prestatzen praktikatzeko. Así que hemen, irabazleak nik uste, etxean normalean sukaldean egiten dutenak direla, aita eta ama seguruenik lehiaketa honetan. Bai.
entzuten ari gara, ordua iristeko gertu dagoela, urduri zaudete, azken txampa honetan? Bai. Pixka bai. Txo bat bai, joango gara ikustera, ea zuen lagunak nolari diren? Hagamos minutu eta bai dezorti segundo gelitzen dira. Egon behar du. Aizuen eskak serio doa lehiaketa, entzun duzue 15 minutu geratzen dira bukatzeko. Bai. Baina dena kontrolpean daukazuela ikusten dut. Bai, bastante, kontrolpia dago. Gainera esan digute, taldekideek zuek etxean lanak eginda etorri zaretela. Bai, ja, pixkat baskaixa eta faixa preparatzen ja. Etxean ibilitu. Eta zer, hemendik aurrera ere, ala jarraitzeko asmotan? Ez. Ez altzaizu eba gustatu esperientzia. Bai, baina, etxera berandu heltzen naiz entrenamentuetatik eta ez du denbori aukitzen. Ni berdin, nire. Nik uste dut zuek oraintxe konturatu zaretela, olako plateren atzean zer nolako lana egoten den. Ja, bai. Ia prest ikusten dugu, errezeta hori, baina hor bazen euskaten ez da, aukeran osagai batzu, pixka bat azken ukitu hori emateko, zuen kasuan zer aukeratu duzuen? Txirubiarra eta idarrak aukeratu itxugu. Eta gero platerrian limoia jarri biogu. Beno, eta hemen, aurreko asteko kanporaketan ibilitako beste hainbat lagun, ez da? Bai. Bueno, eta gaur ikusle lanetan. Bai. Eta zer moduz ikusi dituzue? Generalian ondo. Eta, egin duzu errondatxo bat ikusteko 3 plateretatik zeinek daukan itxurarik onena? Hasieran egonga beste aldian ikusteko talde bat, eta beba ikusten ginuan urrekua, eta ointxe ipiniga hemen honei ikusteko. Eta oingoz gure ustez honek da bizte hobetuen, kokodrileo. Eta hemen amak, ez da? Bai, hoxe da. Ezin zenuten, gaurko itzordua galdu? Ezin aguantau, Goia sastia emozionauta etxian sukaldata eta sukaldatu da bizte, eta gaur etorri ga ikustera aber ze itxen dozkuen. Joe, ederra ideia auki dutena, ez da, lehiaketa antolatzen? Gure etxian dano gare posposik. Aizue, baina ez dakit, aitortu digutenez, ez dakit, behin gaurkoa pasata jarraitzeko asmorik daukaten, Nik uste baiet, Esperantzia eukidaz, da? Hori da. Elbeko taldia. 168.2, kokodrilo tatia. Kokodrilo taldea txapeldun, zorionak. Sorpresa izan alda. Bueno, laguna produ tenia esan dozko egoso goxoa zegoela eta hor ja esperantza piztu dia pixka, baina hasieran 0 egiz esan da. Beti gora etorri zate orduan. Bai. Beno, eta zesari eskuratu duzuen? Etxagin pizza bat, eta bakoitzak 25 euro. Ez dago bat ere gaizki? Horribilidia, ulertu nahian errezeta, dena ondo egin nahian, oso txukunak danak, eta bueno, azkenean eureganatu dute ez, errezeta osasuntxu bat, eta betirako eramango dutena. Oso poze gaude. Hori beztan, sukaldaritza ikuspegi batetik zer erakutsi nahi izan diezue? Manejatu barazki horiek batez ere, eta gero nola kozinatu batez ere. Gero eman dizkiogu baita irizpide batzuk, egositakoa eta ez egositakoa ez nahasteko, badakizu kontaminazio gurutzatua eta horrelako gauzatxoak. Bueno, nik ustean da gauza desente ikasi dituztela gaur. Eta, bueno, horrekin geratuko gara. Eta nahi izan dugu, gazteak pixkat euskaraz gozatuz, baina gerturatzia sokara, elikaenera, elikagai osasuntxuetara, sukaldaritza pixkat ikasi, orduan, bueno, osagai asko zeuzkan ekimen honek eta oso ondo irten da. 24 lagunek hartu dute parte guztira, mutil bakar bat ere ez? Bai, hori izango da bigarren edizio baterako erronka handixena.